gauza hauek ez dago esplikatzen digan, uste dut hau bizi behar digala, gu bizitzen ari gara kasu honetan hemen, baina momentu... Amaitu da, Eibar lehen mailakoa da. Zorionak Eibar zale guztiei, Eibar lehen mailako taldea da. Apaltasunetik zerura, ametsa egi bihurtu da. Nasari, hainbeste urte eta gero filosofia berarekin lanean, hainbeste jende pasada, bai Zoropiletik, bai Aurkitik, guztiak ere zentzu berean eta Iparra galdu gabe. Hau sari handia da, potoloa da euskal futbolarentzat, eta lezio ikaragarria futbol profesional osoarentzat. Sekulakoa da, hemen ikusten dut jende asko posi dagoela, baina, entrenatzailea sekulako lan egin du, zuzendaritzako sekulako lan egin du, egia ezan jokalari sekulako lan egin dute, ni poste nahi bereziki baita ere Jon Errastiatik Eibartarra izan da, Realean egon da, Realak, kasu honetan, gol bidea bukatu zuen, eta herriko taldearekin, lehenengo mailare iristen da jokalaria, eta nik usten dut benetan, postasun handia izango dela, eta nik usten dut merezitakoa izan dela. Zorionak Eibar osatzen duten jende guzti hori. Eibartar guztiei, jokalariei, entrenatzaileei, agintariei, eta lehen izan zirenei. Beste protagonistekin azkar batean itzuliko gara. Bitartean, irudi horiekin gozatzen jarraituko dugu, Jotan Beleteiro Galizeko bandorarekin ikusi dugu, zoratzen, historiarako geratuko da, igoera gauzatu duen jokalaria lana denek egin dute, baina azken bultzada berak eman du. Berak garrantzitu izan da taldean, zalantza asko zegoen, etorri zen egunean, eratako jokoa egingo zuen, jokatzen hasi zenean ere, bere gauza bat zuten, berezia zen joko aldetik batez ere, eta sekulako denboraldia egin du. Euskat gogoan konparaketa bat egitea balima dago, Silvarekin konparaketa bat egitea da, ezkertia baita ere, jokalari fisikoki eta indartua eta alde hortatik bere teknikak eraman du gauza gundak egitera eta Eibar orgoian ipintzera, garrantzitu izan da taldearentzat, baina bat aipatzeko oso zaila da, taldearen lana sekulako izan da, eta talde hau zuzentzen duen entrenatzaileak ere merito handia doka, zalantzarik gabe, zoriona den. Lehen esaten nuen, baten bat damutuko zela, etxera joateagatik, eta nik uste dut gero eta jende gehiago hurbiltzen ari dela. Eta etxemi, presidentearekin gaude.